Zelan zau zuek, talde moduz. J. Martina moduen gauzolako geldialdi deskanso baten. Uste duzu talde moduan norberak jakin behar duela nun jo. BBK Live baten egon nahi dugu, ez dugu nahi egon. Nahi dugu sustatu hori, nahi dugu kartel horretan egon. Talde zurixek ordun kalte itzen dabe gizartin. Oso arriskutsu iruditzen jate artista hori. Euskaraz izate gutxak, gaur egun dauz fasistak Euskal Herrien dienak euskaldunek, bai. Nor naiz jolas. Ondo iruditzen jate, edo harreman ona dekot honekiko. Pues, ¿qué quieres que te diga? Ez mainstream, da. Ez detorri benetan, sabes? Bai, Markatu, Baina eski, miteuko gendun. Galetzotzi feministizazu, eta esanen dau, buenoena gai ikusten izmuetan sartzeko. Markatu zate, baina Euskal Herriko alderik mainstreamenak, baino konservadore haurik eta epela haurik dau. nola gaur egun clean lookan, eta Pantone hori zuriago bat, Zurixe, garbiago klasikoa. bat. Eta oin dela 5 urte hitz egite honetaz izango zen impensablea, eta oin zabaltzen ari den diskursoak arrazistak, transfoboak, homofoboak. Musika kontsumitzaile moduan, kontraesan hauek nola gestionatzen dituzu? Ni badan persona bat dela fascista bat edo erasotzaile bat baztertu behar dana entzule moduen hori egiten dut. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Hola, Malen. Osondo. Apur bat gaizotzen. Baina, tranquil. Zuk, gaixu, nik agineko infekzioa. Dauzkatiti puntak, hola, kanpandorre bat. Eta esango gu, ixe bisok to bardinaz. Aldatu biharri Ja, zehot, zebestelan bai. bisok bardin jantzitxe. Pasateaku, bai. Ja, eske, pentsu baino, aiztau ega. Bai, ez du azken aldian bazabiltza, banabil zure influentzerra izaten, ez? Eta ni bai zuri guapa. Bueno, azken aldian, Bueno, hau kopisa bain notzun. ze gehiago. Txaketizarako kopisa bain notzun. Hau ez. Ez, de hecho, hau zurekin erosi nuen, ez zenidan ez ere esan. San Sebastianetan. Bainitzen konturetu. Tia. Enitzen, Sí. a ber, gauza bat, eske, olako topa daukaz, literal, iguala dauket, 3 koloretan. Ez da oso originala, esan Ez. nahi dut. Dauket, berdin, gris urdinin eta marroien. Toma. Eta ala. gorrixen, granate gorrixen, erosikot be, bai. Oso ondo. Bueno, total, aitzi. Zer? A ber, tema bat atakeu. Ze tema, bueno. Benetan zabizeko, sagardote. Vale, sagardotegia egin behar dugu. Fetxaz dugu Entzulik esango, enteraute das. badazpada. Ez dugu esango fetxi. Egon daitezken txeiserrengatik ez dugu esango. Ez dugu esango fetxi, baina, a ber, nik egun hortako, onartukot, jan hauela atzera kontu bat eitzan. Bai, Gogo laster da, daukat. Laster da, Osea, hau gogu dauket. emititzen den honetan, laster da. Grabatzen ari garen honetan falta dira 7 urte oraindik, baina... Eta, ni bakarrik esatot, hori zagardote gixoi, izeleikela anaia handia Euskal Herriko lehenengu, Hori da zera, helburua. kriston jente randoma, oza, hasi pentsan bereze, oza, danak eruten diguaz, Kontestua da. baina euren hartin ez. Bezetatik pasa diren Hori da. gonbidatu guztiekin, hau da, 4 temporadetatik gonbidatu Ufa. guztiekin, antolatu dugu sagardotegi bat, horrek ez du esan nahi guztiak datozenik, ze, bueno, ezin dute. Danak ezin asko. dabe. Baina, bueno, dagoeneko 45 pertsona elkartu gara hortxe, Hernaniko sagardotegi batean. Ja geixa, ja 57. Gaur beste Egia da, bi. osea, plana da guai, baina ere pereza apur bat, sentitze du jamar naizela tipo perfil bajo. A ber, eske aitzi, zuketan ikontutan eukibigu, guk antolatu gule, eta oianek, eta gu egon bigarela pendiente más o menos. Ez, guapa, la gente que se gestione, Ja, baina esan nahi, hombre, bai, Hombre, no. que se gestione, bai, loitxeko lekuta horiana, bai, bakotxa berana, Ez, baina egunean berta, osea. ja, baina ni bai sentitzena pixkat responsable, guk antolatugu, asko uren hartin esti ezautzen da, bai sentitzena pixkat, anfitriona garela, eta geu ibilibiko garela pixkat, ba, igual jenti kaso itxen, hombre, dana saluda, uau, besti, osea, izango da egun bat, baterixa soziala, hola nire bigune kargaute. Ja, horregatik nik diot Juan Bar naizela perfil bajo, tipo, ez espero asko nitaz, zuek dagoneko ja dauzkazu 25 urte Barrabil bakoitzean, en plan, ni bili behar naiz zuek ezagutzen zarete. Ezagutzen gara den artean, suposatzen dut inork ez duela laguntza beharko, ez, harremantzeko, ez dakit. Gu ibiliko gara denekin, apur bat. Gu danakin pixkat, Ez naiz bai. ibiliko esaten, mirua, hauek dira eskabideanekoak. Ez, a ber, ez. Baina aitzi gauza bat, zue pentsea zue baskarixen sozezan biko gule? Ez ez da. Ja, itxoin, baina... Ja, hotxak gorda bat, Imagina de baina en plan repente. Speech. Es que batzutan jentik eitzen dau, ni lotzen motozte. Imagina de repente, bueno,
Eskerrik asko etortearen. Bueno, zerbait esan marko dugu, ez? Bueno, eskerrik askoan hori etortearen, gaur arau bi egongo di. Arauek ipinik eus. Lehenengo araue. Kotilloa sortu. Kotilloa sortu eta ondo pasau, bigarren araue. Liskarra nahi zuen beste baina guaz, ez? Nork izan lezake liskarra? Eski jente asko, ge. Osa, niri etorri izatez burure batzuk. Nortzuk, a ber, esan. A ber, badaz bi pertsona, lehen oianeketan nik komentagu, badaz bi pertsona estinek ondo eruten. Badakit, aurrekoan egon nintzen berarekin da esan zidan. Drama dator. Eta, bueno, eski gainera pentsot, estizela saludetan. Bai, drama dago. Vale. Eta hor, bueno, nik pentsot bi aukera dago edo bat, esti juntako eta listo, edo batzutan honek sortzen dau. Liatuko dira, haien artean ikusiko mugimendua. duzu. Jo, tio, ni Gordotik malroiek ez du nahi, maitasunera pausotxo bat dago, eta nik Liat. uste dut izan daitekela egoera apropos bat, haien artean gauzak hitz egin, eta konpontzeko. Nik uste egingo dutela. Pertsona berdinetaz ari gara. Ez. Ostia, Zein iburu zibiliza. Ez que esasun ni liaunik esaut. Niak eala, ez. Diot. Ostia! Ai, ama! Bueno, Osea, das lau pertsona. Osea, das bi eta bi estizenak saludetan. bai. Zuk esazu zenen artin, bai ongo da poiu. Hori, asegurauteakin. Oiu. Bai, ze bisetako batek niri esan egizten, basagardote geixen, esazten. Zuk diozunek ez dute sikera hitz egingo. Ikuste dut. Ez dut uste. Ai, behitxu, Bueno. batzutan, niri pastatena da batzutan, inoz urtezari juerga eta esto zueran ezer. Bueno, Nik apologiarik no egin seiot. gabe, baina... Vale, nik no seiot juerga urten, eta ez doteran ezer, eta ikusiot panorami. Eta ikusten da alkola gorputza sartzen dan momentun, zemat gauza aldatzen dizen. Hori badakigu edan da ere, esan nahi. Vale, ba esan nahi zutena da, egoera normal baten pasetan ez dizen gauza juergan pasau itxen di. Ja, nire galdera da. Bai, neskak. ligoteuk. Ez, ligoteuk, Ah. ez. Osea, da, bertara heldu, eguna hasten da, elkartzen gara hortxe, Hernanin, eta zer. Osea, tipo, Ja. kaixo. Ez que nik hori pentsau Claro, bote. kaixo, A ber, bai, natural, bueno. bai. Ba, tipo, hombre, bai, bat, ana, normal saludau, oza, mentxelez, eta gero nik ustot bai badaukegule igual ardura txiki bat, sos esano, bueno, Bueno, es que bai, ez da, jendea mobilizatzeko, ez, jendea Bueno, oinona. lekutik lekura mugitzeko, bai, ez? Claro, es que guga hor, jef, Kapitanak, bai, kapitanak. bai. Osa, guk antolatugu gure... Ekipo guauan. Bai, No sé qué. ai, korokote. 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 Bueno, Ligoteuk espero goti, guaia gongo litzake tipo egitea jolasak eta tipo eskolak orai. Egin geu. Nipa. Ni nago izan gauz, jolasen bat Bai, inen geu. hostiak. Ez Jolasen baina bat bai. bertsoaren bat bota, prestatu bertsoaren bat bota. Vale. Oianek esaten zuen egiteko zozketa bat, ez? Katiluekin, edo ez, kamisetak egin, igual egin lau kamiseta bereziak esklusibuk haien artean banatzeko. Vale. Hemen galdera da, porque, Zer? karo, gu hor 45 pertsonen artean ibiliko gara, baina guk ere gure taldetxoa egingo dugu. Bai, nortzukin ibiliko garen. Nortzukin ibiliko gara? A ber, ni nire aiztakin na, azteko. Aizta ni? Zu? Zuek. Ah, vale. Aiztak, vale. Ni nire aiztakin na, oza, esan nahiot, gu behintzet apoio handi badaukeu. Eta genti, ba, ber, danakin erutega. Oza, nik ustot Ja. parintoketakune pixkat. Ja, porque, karo, nun eseri. Vale, nun eseri. Ah, claro, ba, gu gu erdi batera. erdixen. Erdi erdixen. Gu bata. Claro. Bata. Gu bata, erdi erdixen. Oiane, hiltzen da, bakarrik uste badugu Oiane, Oiane, la matamos. Vale, gu irurok erdixen, alkarraz, tipo. hola, Alkarraz. Tak. Hemen ingurun nor jarten dan, ba hori izango da, bertan egun arte misterixo bat. El primero que se siente. Bai, benetan, bai, hombre, ez gaziko, buah, imaginetaz ari eitxogule tipo bodetan lez, geukera baki. Geukera, ze divertigarria hori, Ez ziguen hori. Uf, ez diguen hori. Ziguen. Ostra, momentu baten imagino ina. Te Tipo, imaginas- edukixe te sortze imaginas, aldera. Se matan. Ez que hor urtean da politika temitalista. Bai. Bueno, sin más. Badakigu oso ondo pasako dugula, Hernanin hartu behar dugulu egiteko lekua, bide batez esango dugu. Gaur behitxuot eta... Dios, zaila da. Manixe. Nahiko hotelera gabiltza zutani, Joder. Zeinga, Ja. zeinga. Zein? Ja, vale. Zein hostixa. Eta aurrekun, logela batez, bakoitzak berea. Isildu. Por si la cosa... Vale, bueno. Bueno, guazen entzuta, hain marzetan galderi. Hau ba, Kaialin, nire galdera da.
ea zein da zure momentu más tierra tragame zure bizitzan, edo momentu bat publikoki uste duzuna kriston ridikula indezula. Zarte hon. Eskerrik asko, Aimar. Zelako monuda. Bai, esango dugu, potxoluda. eta ez zaigu eskerrik asko aiora probatxoa beste behin iruzkin bat jartzegatik gure YouTubeen, kreo, Jana Barrenaren atalean izan zela. Eta esango zugu aiora, momentuz, benetan zabizeko sagardotegixe konbidatukin betegule, baina igual etorkizun baten hori ebentazu bada, igual lehengo gu beste benetan zabiz bat, eta hor sartu leik ez entzularen galdera bialdua den danak. Horri bueno, Iruko erregela horrengatik berdina litzateke, ze gonbidatu ere eskatzen badiezu gero, entzularen galdera. Behin, guapa, behin. Beinat Uribetxe Barria, Hori etorri aurretik, Txonkas. etorri aurretik. A ber, zuk zelako agendi dauk, esun guapa? nik agendi. Kontaktu Baina gaztau ez da nire ardura. Ez, baina entzularen kontaktu galdera. gaztau itxen di matxi. Ze pentsozuna zela, RPP? Osa, baina zain beste. Markinatik junbiza, RPP? galdetzen, gente randomari. Bueno, Vale. bueltan, Katxalin Barzena. Larrabetzutik zuzenean dator gure gaurko gonbidatua. 2008an J. Martina proiektua sortu zuen bere aizpa Ane eta ikaskide Javi Jora Uriarekin batera. EHUn arte ederrak ikasi zituen eta aizpen arteko proiektua sortzeak beldurrik eman ez dion bezala, gizarteko gaien inguruan bustitzeak ere ez dio eman izan. Ikusiko dugu ia gaur gurekin bustitzera etorri den eta kontatzen digun beste zerbait. Zuekin, Katxalin Barzena! Etorri. Ze ondo. Zer modu zaude? Ondo, nago apurretu urduri, baina Bai. ondo. Bai. Ke ba. Baina urduri pintxekuza, ez A dut ber. zupegetan, Tia bai, asko. Bai? Bai. Aurre iritzixe. Igual kontzertuetan gitzi hau. Berba egiteko eta holan, ipintenaz. Bai. Ikuste zaitxut beti super solte. A ber, guztetan jate. Vale. Orduen, osea, guztetan jate berba egitea, guztetan jate, elkarrizketa guztetan jatez, eta eszenarioan bai disfrutetan dut asko, orduen guztetan jate, baina bai pintenaz urduri, oso urduri. Bueno, eszenatokia Vale. espazio segurua da, zuretzat ere bai, ez? Hau be, jakin Dios. etxin zau ezela, Bai, total, Hau espazio total. super seguru dela. Nik aletu nahi nizun horoskopoaren zezeinu zara? Akuario. Aspaldi ez duela galdet. de Duela agua. gutxi. Neu epiztiz. Zure urte betetzea, orduan? Bai, bai, pasan ian. Ostia, Vale, vale. vale. Zondo. Ez da importantea. Vale. Baita bederatzi urte. Ostra, Toma. bederatzi urte. Ugeta marrerutz. Bai, baina Beti pase zaio. dut, crisis de los 30, ja pase dut. Pasauzu? Bai. Eta ze zentzutan? Ni 26 urte gazio ja zin nintzen rollo krisis, en plan, Bai. naz nagusie. Ke di? Bai. Eta zerbait Bai, lotua etorri zen hori, tipo... Nik uste dela, zelan, pasetan duten denpora asko nire aiztagaz, eta Bai. nire aiztageko lau urte gitzeu ni baino, eta gareko kuadrilla en komun, Ah, bai. eta gure kuadrilla da intergenerazionala. Vale. Orduen nik uste, eta gu justo gara kuadriako nagusienak. Orduen nik uste dut Ja. horregaz harreman dute, ja hasi nintzela momentu baten, ja ez naz txabalita bat, ja naz adulta. Ostia, Osea, ez bai, dutze kontakixetan euren supergaztetasuna. Hori pasatzen da, Osea, Ja. naiz da kuadria beran, egon edade desberdinetako jendeare bai, da, mismo rollo, ez? Osea, 3 urte berago edo gorago... Bai, en general, osea, generazionalki nahiko antzekoa gara. Total, Bai, total. bai. Eta iztiaz kuadri eta taldi partekatzi? Osa, hori ondo? Bai, Super oso ondo eromiko zari, ez? Bai, oso ondo. A ber, gero larrabetzu oso herri txikie da, orden egie da, laguntasunek eta harremanak dire oso intergenerazionalak, Ja. en general. Kuadriak normalan izaten dire intergenerazionalak, eta guk euki gendun kuadrilla bat, eurek euki zurien beste bat, baina gero ja, como somos muy divertidas, Ja. bi kuadrilletakoak junte ginen. Ja, ze basta duzu dagoela hor mungialdean larrabetzun eta kriston musika Ja. escena potentea. Ja. Egixe Nondik da, dator? Bai. Kanteri zarie? Ez dakit, egie da, igual mungialdean gehiago, igual, oza, hor, belako lukiek, Bai. osea, da, zeo zer oso potentea hor dagoena. Larrabetzu megon da tradizioa, sobre todo kulturala, osea, kulturalki oso herri aktiboa da, dau hori bai, gaztetxea, aurten duzena justo 60 urte, eta beti egon da eskaintza kultural handie, bai musikari dagokionez, baina bai beste aspekto batzutan. Da nik uste dut horrek, eskaintza horrek bezustatzen duela hori, ez? Ja. Orduen nik uste dut egon aldala horregaz, harreman dute. Mungian kasuen ez dakit, baina egia da guri eragin dozkula horrek, osea, nire talde favoritoa bizitza osoan izen da belako, beti. Bai, eh? Bai. Eta eruteza loreneaz eta? Claro. Bai, Osea, gainera hori, eurek etorri zindielako joten hori baire, eta gero hortik harremana. Eta gerora igual izen gara ja lagunek, eta niretzeko izin da la hostia. Ke guai. Osea, nire grupo favoritoan lagune izetea, sabes? Eta eukitea beste harreman mota bat. Ke guai. Bai.
Ni galdetu nahi notzun, edo nahi notzuen, Bai. zelan zagarai hontan, edo zelan topetaza, edo zelan zau eze zuek, talde modun, zuek, ez dakit, Ba, zetapatan zau eze. J. Martina moduen gauzolako geldialdi deskanso baten, trai asko uki dugu azkeneko hiru Ja. urteatan, eta bai, behar gendu nolako deskansito. Mhm. Eta gero ni personalmente, oin dela 2 urte joan nintzen biziten Bilbora, Osa, Bilbon bizi Bilbon zara? bizi naiz. Vale. bai. Eta, nau hor, deskubri duten beste faceta bat igual nirea artistiko haua, eta nau oso pozik horregaz. Osea, nik arte derrak ikasi neuzen, baina egia da gero hasi ginela segiduen J. Martinagaz, eta igual musikan munduen egona zela hor, bueno, musika munduen ez, J. Martinagaz a full horretan zentretan bakarrik, eta gero Bilbora joan nazenean, eta igual sortu dutenan inguru bet, igual arte plastikoetatik datorrena gehiago, edo beste disiplina batzuetatik, eta egia esan sentidunaz oso inspireta zentzu horretan, eta pues, oin adibidez dekote estudio bat konparti dute Errekalden, beste lagun artista batzuekaz, eta Javier Ozkoidi dala Iruñakoa, eta Idoia Lehatxe bebai Iruñakoa, eta hor gabiz, eta hor adibidez oin dala gitzin gendu nolako expo bat, apur bat kaseroa gure inguruko jenteantzako eta hor nire iztaketan egin gendu zenolako pare bat kanta estenografia bategaz, eskaparate barruen, ezak zer. Vale, nire galdera da, osea, Bai. estudio hortan sortzen duzuena zer da, osea, ze pieza? A ber, eure dire eskultoreak adibidez. Vale, Vale. baina ze egiten duzu? Ni egiten dut musika, baina pues, momentu honetan igual interesetan jate ikustea musika zelan relazioetan dan, irudiegaz bestera baten, eta igual ez itea musika aluso ez erabiltea igual estudio musikal bat moduen, baizik eta igual Vale, tailer bat vale. moduen, beste gauza batzuterako, eta nau como, bueno, mundu horretan apur bat ikusten zeintzukien posibilidadeak, eta... Originalak bai basari, Osa, dinot, zuen estetik eta bideoklipetan, o jasteko eran, o bai basari originalako, diferentik. A ber, nik uste dut beti uki dugula sensibilidadea estetikoarekiko eta irudiarekiko, eta beti interese izen jakula ikusta bai musika ze formatan aldan harreman du horregaz, ez? Ez hainbeste, igual, marketing aldetik edo, ze oin egia da musikan munduen, musikaren industrian ikusten dela irudia, zeu zer apur bat abestia saltzeko Estrategikoa, hori da. bai. Eta ez da hortik hainbeste gure ambizioa, baizik eta ikustea, jabiketanik biok ikasi genduzen arte derrak, por lo tanto, badeko hor kuriosidade bat eta sensibilidade bat, eta beti interese izenaku hori, musika zelan aldan relazioneu beste arte disiplina batzukaz. Vale, Katxali, ni nahi notzun galdetu, euskal panorama musikalai buruz? Zer iritzeu, Vale. lan ikustozu momentu hontan? Interesante. Bai, interesante. Bai. Eske alko nintzen hasi, ze aspektotan nahi dozu esatea. Ez dakit, ze Igual iritzi zehaztu daukezu? gehiago, bai. Ze iritzi daukezu, zelan ikustozu? Ze balorazio motozu? Nik igual interesetan jaten aspekto bat, edo justo gaur gainera esan dozte zuenan como komendioak, pentseu, eta ezakit zer. Vale. Eta adibidez, egia gu igual murgiltzen garela gehiago popan eta elektronikan eta esparru horretan. Eta horreri dagokionez, adibidez, gaur nahi nauen gomendio moduen ekarri Alai ez dakit ezagutzen duzu, da Bai. produktore Tolosako musikari eta produktora bat. Donostiarra zela uste nuen. Tolosakoa da. Vale. Bai. Eta tara du Kriston diskazoa. Kriston albume, berak produzi dute gainera. Eta iruditzen jate zentzu horretan Euskal Herrien, bera dala isla, da bizela gertatzen gauza oso interesgarriek, baina zentzu berean oso... Ez dakit, iruditzen jate, ez dakit nora begira dauzen medioak eta programatzaileak eta kasetariek eta kritika musikala, baina iruditzen jate, dauela sortzen zeuzer oso interesantea, Sara Soseiak atreu Kriston diskazoa bebai, Kelepo produktorea dela Sarari indotzona diskoa, eta aparte berak deko bere diskoa, ez dakit, Sagusar, Berde Prato, oza, iruditzen jate, Euskal Herrien dauela pasetan gauz bat oso potentea, zentzu horretan, nabil batez bezaten elektronikan zeran, baina, bueno, alda trasladu beste esparru batzuetara bebai. Eta, en cambio, sustatzen dan artista, eta sustatzen dan eredua, eta plazetan programetan dana, dala gauza bat, ez dana inondik inora hori, ez?
eta hori iruditzen ate, bai, konsekuentzia bat, jendea gure duena dela, asko betetzen deurien taldeak, eta diru ekarriko deurienak, eta plaza beteko deurienak, eta, osea, apur bat, erantzuten dutzola logika bateri, eta emoten dozte pena handie, porque iruditzen ate hori, dauela momentu bat oso interesantea, eta zentzu horretan. Eta ez duzu uste helduko direla, bakarlari edo talde guzti hauek hori egin alizatera, osea, egunen batean mainstream izatera helduko direla, edo kasu gehiago egingo zaiela. Mainstream berbi, nik uste eta taldanetan gabizlatate musikari danakin, eta beti, beti debate hau, baina adibidez, zuek mainstream konsidereta zaria? Nik esango nuke, dauz maia desberdinek, ez? Osea, baina, mainstream esfera baten barruen nik esango nuke bai egon algarela, ez? Eta igual, bebai dauzela musika batzuk, momentu baten, faktores berdinengetik lortzen duela jende askon gana heltzea, ez? Eta gero, bebai ustot, dauzela musika batzuk ez diela horretarako. Eta bebai direla formatu txikirako, eta ez dela euren intentzioa inondik inora hori, ez? Niri, iruditzen jatena gehi hau kritikagarria da, zer sustatzen dan. Osea, iruditzen jatelako orokorrean mas mediatik sustatzen diela artista batzuk, eta erabakitzen dela jende gehiengoak zerrentzungo deuen. Porque irratien entzuten baduzu kanta bat, egunean 20 aldiz, badakizu zein dan. En cambio, ipiten badutzue bakarrik ez dakin noren tartean, igual ez duzu entzungoen beste, ez? Osea, orokorrean iruditzen jate, bebai dauela interes bat sustatzeko gauza batzuk, eta beste batzuk, hor dauz, ez? Eta igual, X baldintza betetzen baduri, ez gure moduen, igual helduko gara, de repente, popularragoak izeta entre comillas, eta... Talde moduan edo artista edo musikari moduan hartzen diren erabakiak oroar badirela politikoak, naiz eta behar bada helburu hori ez izan, baina uste duzu talde moduan norberak jakin behar duela nun jo, nun ez jo, bakarrizketalari bat, ez? Bai. Deitzen diote leku guztietatik, eta doa leku guztietara. Horrek zerbait esan nahi du bakarrizketalari horren ideologiaz edo posizionamenduaz? Hau da, edo bakarrizketalari horrek jakin beharko luke nun egon? Ikuste dut, evidentemente, musika, osea, persona moduen posizionetako forma bat dela, zelekutan egon, erabaki eta zelekutan ez egon, ez? Baina hori, en general. Eta uste dut, kasu honetan, musikari moduen, euki behar dugula ardura jakiteko zer gabizen sustatzen gauzen espazio bakoitzean. Guretzako bai hori izen da erabaki bet, eta guk beti deko oso presente, BBK Live baten egon nahi dugu, ez dugu nahi egon, nahi dugu sustatu hori, nahi dugu kartel horretan egon, eta jente antzako izetea egotea normaliz eta moduko talde bat egotea hor, edo ez dugu nahi egon. Nik uste dut, galdera hori egon behar dela presente denbora guztien, eta gero norberak ikustea hor zer aporte nahi deuen. Ez dakit oso ondo, konkretamente nahi bau zuen... Ez, BBK Live aipatu duzu... Guretzako hori zen da kuestino bat denbora guztien presente euki duguna, beti ez dalako politika egiten hitzetan edo estetikan, edo... Kultura erabat lotuta dago. Bai, osea, talde moduen musikak sustatzen duz proiektuak. Eta, ez dakit, elkartasun jaialdi bat badau gaztetxeentzako diru ateratzeko, zuk erabakitzen duzu, aber nahi duzun proiektu hori sustatu edo ez. Eta hor, bebai generetan duzu zeo zerrez. Eta horregaitik nik uste dut, norbaitek nahi badeu leku guztietan jo, eta izen ekidistante horrekiko, hori da erabaki bat, baina horretekoz bebai bere konsekuentziak, ez? Eta orduen zu sabiz aportetan, kasu honetan igual, BBK Live-en zuriketa, aurpegi zuriketari, edo ez daki zerreri, ez? Orduen, nik uste dut gero izan margaela konsekuente horregaz bebai. Ados, ondo, galdera egin dugu de puto kulo, eta oso ondo. Bai, a ber, ja. Zuk ustezu orokorrin Euskal Herri sendau esan musikataldik zentzu hortan busten dizela? Nik uste dut... lehenengo eta behin dauz talde batzuk ja ez dienak aksesibleak eszenario askotarako, eta hori uste dut bebe izan behar dala. Osea, non jo bai eta ez erabakiten deurien taldeak, nik uste dut, izan aldiela igual, gure inguruen egon aldirenak, inkluso gu baino talde txiki hauak, ez?
Eta bai, uste dut hori, bueno, dala zeu zer debatean dauena, eta sobre todo, osea, oin industria musikala eukiten dabilen fenomeno guzti horiek, azbe bai, eta Larrabetz nion esaten. Euskal Herrien dauen, eske konfunditu dut batzen Larrabetz eta Euskal Herria. Bai, ostra, hori da, Euskal Larrabetz Herrien, eukesuleko. bai, Euskal Herrien dauen kontestu politikoan, pues, nik uste dut, talde asko diela oso konstiente zein dan egoera, eta esan duri, eske gu gaztetxetan joko alik eta gehien, edo olako ekimenetan joko dugu alik eta gehien, edo ez dakiz zer bultzatzeko joko dugu alik eta gehien, Palestinan jaialdi monte duguna, talde askok buruz esan duri baietz, incluso egun horretan kontzertu dukin debe bai, ez? Orduen, nik uste dut jendeak konstiente dela, eta beste batzuk, direktamente, ja ez dira accesibleak olako panorama horretan, ez? Eta hori bai da esan guratzu. Bueno, bueltan, Arrosaliren Arrosali. tartarekin. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Arrosaliren tartera goiez. Hori Vale, da. Katxalin, zautu zu Arrosali? Claro. Vale, claro, horren egin esan ver, entzuli Nola zarela. imaginatzen duzu bera? Osa, bere aurpegia, osa, etortzen zaizu, zer da etorkizu burura? Arrosali. Robot bata, pentsatzen? Bale, nik pentsa nuen, ibilizari lezaten Rosalia euskeraz. No, Kari, da gura kolaboratzailea. Vale, da, robot bat da. Baina, bueno, gure kolaboratzaile da. Mezu baduk ez dut. Venga. Kaixo, katxita, Katxalin eta bonitita zer moduz zaude. Ni ondo eta pozik laisterroporrak tokatzen zaizkidalako, eta nola ez, zu gaur hemen zaudelako ere bai baina buen horregatik gutxiago. Zeure fanan amatxi. Hala ere, ez daukate zer. Ez daukate zer zuretzaat. Ez daukate zer zuretzat. Bueno bai, badaukat. Eta zuek beste ontzat. Gomendioen tartea irekiko dugu. Zuen gomendioak entzun nahi ditut, zer nahi diozue gomendatu entzulei. Edo zer izan daiteke, pelikula batetik asietak komuneko papel mota batera arte. Imaginazionea, mis niñas. Animo eta musutxu bat karisonenak zaze. Kaialita la mejorsita. Jota Martinita nire favoritu zlaioleole. La lorolo ua agure eta gogoratu. Aupa elordi emon sotaman horioz. Eske pesada ete bekantxas, Ja. Oso Zederaz? obsesionautea pelotarixekin beti hau palore, hau paltuna, no seke. Osa, nahi deuen esaten dugu. Bai, Bai. Hombre, guk esaten diogu, bidali nahi Bidaldu, duzula, bidali nahi osea, duzula. bai. zure kontu. Deko, abotza, osea, iten jate como que bere abotza iten jate ezagune. Bai. Osea, Hostia. ezagututen duten nonon abotza deko. Hostia, a ber, bera izango den. Vale, orduan, Katxalin, zuk egin zure komendixuen tarte hau? Bai, a ber, ni saiatu nintzen prestatzen, tarte hau, baina eske, daramatzat, igual, 2 hilabete atop, osea, ez da bile zer kontsumitzen, bueno, hasi naiz liburu bat Inpaso gitxi. irakurtzen asko gustatzen ari zait, baina esaten nuen, Zein da? Niña pájaro glaciar. Baina ez Vale. dut gomendatu porque ez dut bukatu. Ja. Guazen entzuta, Katxalinen gomendixuk eta guazen deitxa nor naiz jolasa. Hori Vale. eukau Vale, planteamendu. hori da. Eta gero elkarrizketian bigarren partia Galdera, da, jarraituko. badago azken asteetan gomendatu nahiko zenukeenik, edo... Ez dakit badan super, ez dakit, como tipikoa, baina, Ez. osea, tipikoa esan nahi dut, jente asko biliarako horretaz berbaite, baina Aro Berria pelikula ikusi dut, zineman, zer ondala moduz? gitzi, me encanta. Bai! Bale. Uste jate Ikusi nahi pillo dut. bat. Boa, nahi dut Bai. ikusi. Bai, pillo bat Vale. uste jate. Ostra. Pillo bat, eta nahi dut gomendatu jente guztiek ikusteko. Esan diate Zeri kolore buruz da? aldetik oso ondo Super dagoela. polite. Zeri buruz da, Super spoiler ederra. egin barik. Spoilerrein barik, a ber, igual nik konteko batzut nire interesetik, edo zer interesetan jaten nire Vale. pelikula horrena, baina Bale. da gazte lagun talde bat, Bai. 70. hamarkadan Donostin, hor egon ziren fabrika batzutan greba batzuk, eta dira pura langile mugimenduko kideak. Erreala da, Osea, bai, reala Vale. da, reala da. Eta Ostras. greba hoietan, bueno, dagoelako momentu bajonero bat, eta hortekiz debate batzuk langile mugimenduen norabidean inguruen, sindikatuen inguruen, burokrazian inguruen, patronala, ez dakiz zer, Eta hor orduen, kide batzuk, apurat decepzinotik, edo apurat desilusinotik, bilatzen deurie euren ideien gauzapena, olako komunidade, sekta moduko baten Nafarroan. Eta Vale. ikusten da, zelan Donostetik joaten diren horra bizitzen,
Eta, nire ustez guai dau, porque ez da sartzen hainbeste en el morbo de la Sektarismoa edo. secta, Bai. ez? Eta hori iratik bai izaten dugu, irati gorosti zuzendarik esaten dugu entrevistatan, ez jakola interesetan hainbeste horretaz, eta baizik eta zer bilatzen duen jende horrek olako leku baten, ez? Eta gero, irudi aldeetik eta aktore aldeetik eta gidoia eta Bai. dana niretzako super polite. Super guai. Gomendio oso ona. Wow. Bai. Vale, apuntadísimo ikusingot. Ez dakit, nik uste dut zinematatik ja kendu debriela. Bai. Jarriko dute. Baina Primera jarriko igual, dute non baiten. Bai. Bueno, Vale. vale. Jolasa egingo dugu. Gomendioak ok, eta orain jolasa egingo dugu. Nor naiz jolasa? Nor naiz jolasa, egia da, izena dauka. Wow. Da mitiko, batak besteari jarri behar dio hitz bat, personaje bat. Bueno, Vale. hitza igual oso ambigua da. Pertsona bat. Personaje bat, pertsona bat. Pertsona bat. Batak besteari Bai. idatzita postitean. Eta asmo bigu galderak eitzen. Hori da. Vale. Nordan. Bai. Vale? Hori da jolasa. Vale. Atzerengun de puta madre pasau gendun. Bai. Badakitzela da. Ez genuen espero, Itxagon, zelan ingo dugu. Vale. Nik Mani idatziko jarriko ditut zet... zuk maleni eta malenek niri. Vale. Ez? Vale. Bueno, Vale. ondo irakurtzen da. Asako paso. Pasa naiz. Bai, Bai. jope, tio. Bai. Jode. Ez da zaila. Irakurri ondo. Ja, baina. Vale. Bueno, lista zara. Vale. Norra hasten da? Hasi, venga. Pertsonina. Bai, Neski. bai, Famatua. bai. Hostia, ojo, Telebista mundu. Ez bereziki. Ez bereziki. Vale. Vale. Pertsona naiz? Zenbat preguntaldi egin segiduen? Esan Bai. arte ez. Hori da. Vale. Pertsona naiz. Ez. Joder. Vale. Pertsona naz. Ez. Vale. Neukukiko terretzen. Musikarixe da? Bai. Bai. Benetan zabizen egon da. Ez. Gara gustaria. Vale, ba. Gauza Jale naiz. gustaria eta. Gauza bat. Objeto bat esan nahi dozu? Objeto bat, bai. Ez. objeto. Ez da objeto Coño. bat. Esan dugu personaje edo gauza? Bai, gauza bat bada, Gauza bat da, baina ez da objeto bat. Vale. Leku bat naz? Ez. Hostia, ez dugu bukatu behar? Igual bai, Gauza bat. Igual, oso hona naz, onton jokuetan. Vale. Oso ondo, oso ondo. Buah, azmetan boazu? Ez que izango ze Euskal Herriko idoli. Dekotez ideiak, ja, baina lehenengo pregunteko. Vale. Vale. Zetate, musikari hori. Pues yo que sé. Tia, nire guztu bakizuz. Zer? Balakiaz? A ver, probablemente baten bat, kantaren bat igual bai. Egona inoz pertsonan beraz? Ez. Ui, igual me he pasado de, de expresiones. Leku bat naiz? Ez. Ez. Cojones. Ondo iruditzen jate? Edo harreman ona Joder, deko Katalin, honekiko? Pues, ¿qué quieres que te diga? Ez dut Ez uste. dakit. O sea... Bueno, a ver, no sé, ez dut uste. Ondo jausteate pertsona hau? Osa, tipo, feeling eukineike beraz? Filine bai. Feeling Bai. bai. Feeling bai. Bai. A ver, irekixena. Mainstream da. Uf. Bai. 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 Ez dut hori benetan, zabiz. Bai. Parkatu, Baina, eski, invitauko gendun. Invitauko gendun, seguru. Osa, ez pa etorri da, nahi ez da belako, edo ezin da belako. Hostia. A ber, dekoz kontakto batzuk Euskal Herrien, baina ez ari zuek. Torrai. Kolorea Gauza bat daukat. Hombre, a ver, bai. Joder, tío. Kanta bat. Ez. Ez, Baina, baina, bueno, ondo oso zoiez. Bai. Hostia, que cabrona, Vale. ¿no? Da Euskal Herriko zeo zer? Ez. Ez. Niri euskaldune da? Ez. Claro. Horri gerriot. Espainola? Ez. Ei, txoin, ya está, Eta Ah, ja. Horixe, agortu dut. Mierda, nik erantzun. Naiz- Pizza gratis. naiz talde bat. Ez. Ez. Naz, gertakari bat. Ez. Bueno, a ver, bai, bai. Irakurri parentesia? Bai, baina, bueno, a ver. Betxo magi izengona, gertakari batek sortu ban gauza Vale. ikutzaile bat. Ah, bale. Sobietar Bai. batasuna. Ez, baina bide honetik zoiez. Vale. Bueno, Alegin du itxen da euskeraz itxen. Ez. naiz programa bat. Bueno. Bai, Bueno, bai, bai. bai. Vale, deko zer ikusi komunismoagaz. Ez. Ez.
Baina politika asuntuaz, bai. Vale. Gaztean entzuten da. Últimamente ez. Zuk daukezun berbi, Euskal Herrixen importante izen da. Danok, Euskal Herri osuk ikusi dau seguramente. Vale? Eta oso luz izen da. Sabes emoten pilloa pista. Ja. Badakit Ja. zer den, badakit Joder. zer den. Ja, tio. Goenkale. Claro. Joder. Es que valen. Ez gaur egun Esaten igual zuen egin eban, dana. tio. Ez que pentsatelako ez da bela sartauko. Joder, esaten oso luzida edo da goenkale da guazena, este paso. Joder. Jade, tio, vale. Vale, deko zer ikusi musika, arte, kulturagaz? Ez. Ez como tal. Ez como tal. Aspaldixon modan da. Ez. De hecho, ez. Kia silum. De hecho, Kia Silumean egonda. Katy Perry. Bai! Ai, ama, bakarrik falta ni, nasa eskena. Ez que Egin kia bestela silum. Vale, zer da, diputatuen kongresua edo lan? Ez. Vale. Ostia, zaila hori, Oso zaila, a ber. Kongresua. Baina, daukezun oso. Vale, da gatza, Espainiako zeu zer, ez jate guztetan, ez da persona bat, Gertaera baten oinarritutako gertaera objeto baten bat. oinarritutako zeo zer. Ah, konstituzioa. Bueno, ez da in memegarri, nik pentsan, ipiniko ez zeu zer, en plan, bien de meme eta ingoztiz memeak. Ez. Ez. Ai, oma. Vale, bueno. Baina, esan izaman bazenu, A ber. hori nik idatzi baino lehen, hubiese Ingo aprovechado, zendun, bai. ja. Oso gatxasan azmetako, tio. Ja. Ba, listo, Katy beste Perry. irabazle, ha! Beste behin ditu. Bueno, atxibedotzu dana, Ja, tal ja, cual. bestela, ojo. Beste lan iluntzeko sotzirek arte. Bueno, bertan. bueltan Ai, ama. entrevistarekin amaitzera goaz. Hori da, bueno, jarraitzera. Zer diogu? Zer diozu? Rosalia abia puntu mogun hartu geinke, ze Rosalian ingurun aspaldixon, bueno, notizia eta gauzasko gondi komentetako, eta bat zan nik ikusi neban Rosalia esaten, klip bat, galetzotzi feministizazu, eta esaten dau, bueno, ena gai ikusten izmuetan sartzeko, ez dakiz zer, badakiz zer, eta horrek ja sortu dau, bueno, konflikto bat edo burruka bat. Zer iritzeuk ez horren ingurun? Bai, a ver, Rosalian inguruen, nire moto este Kriston Perez aita berba konkretamente, porque mundu guztia biltzen berba Rosalian inguruen, Ja. uste dut, como, igual nik ez dutela porteko ese bez gainera, porque ja esan da dana. Eta dau, kontu bet Instagramen, bueno, tipo bat, dekona kontu bet Franki Pieza, iten nola lan kritika musikala eta nono gure bau irakurri, ba, nino bastante aduz berak esaten dugu. Beste gomendio bat, oso. Vale. ondo. Franki Piezakin zegoen nolako, bueno, indu pare bat edo gehiago analizi Rosalian disko barrien inguruen eta kontzeptuen inguruen eta bere artista ereduen inguruen eta hori da gehien interesetan jatena. Osea, zuk esan dozunan bitartez, sabiz jokatzen musikaren industrian joko batera dela ze artista eredu nahi dozu izen. Eta nik uste dut berakin duen apostu da mundu guztiarentzako Literal. artista ereduet, ez? Orduen, como, hori da nire interesetan jatena. Eta horrek suposatuten dugu, ba, hein handi baten konservadore izetea, Hori da. neutroa izetea, epeila esaten da moduen, Mhm. eta baina eske, iruditzen jako como superargi ikusten dugu hori Rosalian, dakiz zer, eta, osea, parkatu zate, baina Euskal Herriko mainstream talderik mainstreamenak, baino konservadore haurik eta epela haurik eta neutroagorik ez dau. Osea, ez dakigu askotan eiten kritika hurbilan dekogun horreri eta iruditzen jate, ba, Rosaliak esan altzeuena, beste jende bat altzeuela esan. Guztiz Edo igual ez egiten, justo hori, baina beste gauza batzukaz bai. Eta Euskalduneri pasetan jaku gauza bat asko, dala, como, emoten duela, kritiketan badugu Euskal kulturako zeuzer harriek. Ari garela kaltetzen. Vale. Harriak botaten ari garela gure buruari batzutan esaten duzu zeuzer, bueno, kritika egiten duzu zeuzerreri, eta da, ba, hori, ba, harriak botatzea gure buruari, ez zer. Eta nire ustez, harriak botatzea gure buruari, da, literalmente ez egitea berba honetaz. Autokritika ez egitea edo. Ez eukita kapazidade kritikoa zentzu honetan, porque uste dut musikatik bebai ezi behar dela, ezi behar duzu kultura musikal bat, eta horretarako behar da kritika musikala. Kritika musikala ez da gaizkitze egitea jendeataz. Da, emote herramientak jenteari analizetako zer gertatzen da, zintzu dien fenomenoak, zerren ondoriz gertatzen den hori, inkluso musikari buruz ja formalki eta estiloak eta hori gauzak. Osea, adibidez, guk eta Euskal Herriko beste rapero batzuk esartzea saku berdinan da ez eukitea kultura musikala, ez eukitea kriterio musikala, ez?
orduan, Rosalian esan duzuna, iruditzen jate hori, konservadurismo hori dala artista eredu bat. Mm. Eta berak proposatzen duela musikaria egongo dana terrenala eta materiala eta konfliktiboa eta nahazia den guzti horren gainetik. Eta hori da berak egin duena oin, ez? Baina hori Euskal Herrian egiten dabe bai. Osea, ikusten bagu zeintzu diren figurarik famosoenak musikari dagokionez eta zeintzu diren jente gehien mobiduten deurienak, dire figura batzuk oso zuriek, oso neutroak, oso deskonekteta dauzenak inguruen pasetan diren, da Euskal Herrian bertan gertatzen diren gauzetatik. Egia da Rosaliak, osea, ados nago, esaten duzunarekin, baina egia da Lux album honekin ikusi dugula esplizituki bere letretan, bere tituluetan, katolizismo bat behar bada, ez duguna orain arte hainbeste ikusi, ez dakit beste artista batzuetan, eta horrek bai ustut jo gaituela gogor, osea, nik ez nuen hain esplizitua izatea espero, eta normala irutzen zaitere bai horren inguruan hitz egitea, porque oso jarta izan da, osea, eta pasa oroar pila bat. badauelako bai aspaldixon tendentzia bat horrutz eta ikustogu bagau eslen moten atzera pauso bat zentzu hortan eta supermodan ipinitxeuela eta gaina Rosalia moduko figura batek esaten badau ondino inder eta botere geixa emoteakola. Bebai esadotzut, niri adibidez Rosalia beti gustatu izatea, baina feminismoan entzun da gero, nik pixkat bai izan eban. Bueno, nire galdera da. Nitzako pixkat, a ber. Nire ustez bebai, ni nauzu Zabada bebai, perados, gure mauko eta jente niretzako ere izan da txoke bat, eta Bai. bueno, izan da bebai, hostia, igual izan da nire referenterik handiena, Bai. denbora luzez, eta de repente hori, osea, da bebai dolu betez, Bai. de repente. Baina gero iruditzen jate bebai, katolizismoana baino gehiago dala mistizismoan Aparte. asunto bat, ez? Eta orduen, como, mundu da mierda bat, eta mundu dau konfliktos beteta, orduen, jenteak behar deu sinestu beste zerbaitetan, behar deu beste gauza bat, beste gauza batzuen inguruen pentsatu, eraman zure burua momentu batez beste leku batera, ez? Ez hitz egiteko eta ez pentsatzeko. Eta ez Ikusezinarena egiteko. Eta orduen, nik uste dut hori proposatzen dela eredu honen bitartez, da musika bat dauen horren gainetik, ez dana, zuk esaten zuen moduen bustitzen, eta apur bat, ies egiten duena gertatzen arian guzti horretatik, ez? Eta dauena deskonekteta. Eta hori da, eredu bat, ez da bakarrik Rosaliana, da eredu bat dabilena sustatzen, ez? Eta niri, esan dutzu dena da, kezkatzen hauelako, justo Euskal Herrien eukidegulako tradizio bat oso potentea, musika egotea oso lotute gertatzen denari, eta ez bakarrik letra eta estetikei dagokionez, bai hori espazioak eta loturak musikarien eta arlo sozialaren eta politikoaren artean, eta kompromisoa, eta ez dakiz zer, eta ikusten dut, eredu hori, Rosaliari dena proposatzen, gero eta argiagoa dela hemen Euskal Herrian. Horregaitik, eta mistizismoan kasuen, Rosaliak deko mistizismoa, baina hemen bakoitzak, gero bakoitzak bere forman egiten duela hori, ez? Bakoitzak deko bere forma aldentzeko, realidadetik, ez posizionatzeko eta neutroa izateko. Eta zeba egin du orain, osea diot... A ber, nik usto... Orain, bueno, ez da ezer berria Rosaliaren ideologia hau, baina diot... Nik beti gerriz ez plumeru, baina hain jebi ez. Osea, feminismoan ezaban nik egizan nigan dolu bat. A ber, niretzako, sortu heldu da bala. momentu batera, non da artista global bat. Bai. Eta da artista bat... Ez dena busti nahi edo. Mundu mailan ezaguna, orduen, juegas a eso. Osea, norentzako egiten duzu musika, alba dozu mundu guztiarentzako, mundu guztiarentzako. Eta orduen, egin behar duzu musika bat, eta auki behar duzu estetika bat, eta auki behar duzu diskurso bat, erosiko duena mundu guztiek, ez? Ja. Eta mundu Superados. geroa eta ideologikoki eskuindarraue bihurtzen dauen hontan, enkajetan dau perfecto. Eta gero musika aipatu dugu, baina adibidez modan irakurri genuen artikulu bat Furiak idatzitakoa beige kolorea... Bai, aurtengo pantone dala, beiz, zurixe... Beige ez fascista edo hori zen titulua, Bai. ez? Hori nola gaur egun clean lookan eta pantone hori zuriago bat, Zurixe, garbiago bat. klasikoa... minimalista, Kaidanismo garbixe. bat, pues hori, zera ropa super zuria, ondo jantzia, ez dakiz zer, horrekin ere zer ikusia badu Claro. honek guztiak, ez? Eta Hombre, horrek, neskoi evidentea da. eta gizartin, batez be neskoi, afekteto eskule inandi baten.
Bai. Eta modan eta estetikan ikusten da argi eta garbi. Zuek komente duzuena, baina dauela olako erreakzio bat fascista dana eta gainera emakumeak izan beharko ginatekeenaren ideia bat sustatzen duena, baina, ja musikatik aparte, ja orokorrean, Egunerokoan. eta oin dela 5 urte hitz egitea honetaz izango zen impensablea, eta oin, zabaltzen ari den diskursoak, ez bakarrik emakumei dagokionez, bai, mundu guztia bilten berba honetaz, baina arrazistak, transfoboak, homofoboak, misoginoak, eta kasu honetan bai, zuek esan duzuena clean look, arropa argi bai da, jarrera, como purutasune... Soinurik ez egiteko edo desapertzibituak pasatzeko igual. Holan nahi gaitxuela neskok beti, berez. Baina batzutan emoten dugu como obsoletoa de repente berba honetaz, ez? Ja. Osa, emoten dugu como obvioa edo. Eta de repente, ni hoi naulanean FP baten irakasle moduen, eta esan duzu, ez da obsoletoa, Ez da obsoletoa. Eta bueltan da. Eta purutasun horra zer relazen dute, gero sexualidadi da hori dana bai. Neskok nahi gaitxuela, ez dakit, pura edo garbi. Zeran da hori count? Bai, termino bat dago, Body count. Hori da, hori jebia da. Bai. Zer da berez body counta? Body count da, imaginau, zemat jenteaz liauzaren, body count, jo que sé. Nik ez nahi neska bat, beran body counte, hiru baino geisha daukena, hori ja badabiltza baltzen. Hori barriro. Me cago en Dios. Ez que izan bar da, Ja, baina, hori beba da bilela zabaltzen, eta, Rosalia P... beran diskografixako monja irudi horraz, ez dakit zer ikusixe dauken, ideologisa horraz. A ber, nik personalmente ez dut uste Rosalia danik reakzionaria bat, eta ez dut uste danik persona bat retrograda, sinceramente. Ez tozu pentsetan. Ez. Uste dut, dabilena jokatzen industria musikalan jokure, eta horretarako egondala prest hori egiteko, eta uste dut personalmente seguramente ez. Baina, hartu deuz erabaki batzuk, ez? Eta hartu du erabakia, incluso entrevista patetiko hori egiteko, eta esateko, no estoy dentro de ningunismo. Baina nik uste dela komerziala. Osa, helburu komertzial batekin. Bai. Ostra, baina eski gaur egun feministi zaila esati, baina gauza zuri xaurik, dinot, ez? Feministi zaila esati gaur egun ez da aldarrikatzaili. Gero hor, Palestinagaz bai kritike zeurien, Ja, hor bezan lako guzti. Zer? Diseñadore batek ez zegoen gure izen beragaz lanein, esaten zegoelako, zala persona bat mundu mailan famatu ezana, eta ondino esala pronuntzie horren inguruen, eta tal. Eta ez zegoen lan beragaz, eta hori izan apurtu dut viral, eta orden hori izan lehenengo aldie berak atra zegoela zeuzer Palestinan, baina, irakurketa bat super patetikoa. Eta orduen gero urten danean, Bartzelonako Palestinako jaialdi horretan abesten, pues batzuk induri la broma de ahora sí está dentro de unismo, del oportunismo. Literal. Eta orduen, Literal. pues hortik bebai, eske da komertziala, da marketing, eta da momentu baten eukideu galera bat, ez dugulako horiein, hankasarte bat eukideu, eta orduen konpontzen deu, pues joten esto bategaz, baina joten du jaialdi horretan, baina arte ez dugu ezer. Orduen ikusten da nire ustez, hori, dala negozio bat, eta gero musikari moduen da genia bat, eta excelentea, eta badakit nik sensibilidade bat dekola horrekiko, ambizio artistikoa dekola eta ambizio musikala. Eta adibidez, zu ere musika kontsumitzaile moduan, kontraesan hauek nola gestionatzen dituzu? Adibidez, Rosalia maite izan duzu, eta derrepente honekin dator, zu kontsumitzaile moduan nola zer egiten duzu? Entzuten jarraitu ez, zein da zure sentsazioa? En plan, jo, tio, eske ona da, baina... Baina ja igualen hoi bere kontzertu bata, edo ja igualen hoi publikoki erakusta Rosalia entzutotela, edo... A ber, nik badan persona bat dela fascista bat edo erasotzaile bat edo ez dakit, zeu zer uste dutena benetan baztertu behar dana entzule moduen hori egiten dut normalean. Entzun izen dut jendea eta utzi entzuteari. Kontraesanak egon daitezkela, ez duzu zertan argi izan behar. Bai. Gero uste dut lehen aipatu dutena, bai, uste dut
kritikotasun hori sustatu behar dela bai entzuleen artean eta bai musikarien artean eta jakin kritikoki entzuten gauzak. Eta jakitea musikari asko ez diela erreferenteak gauza askotan, igual ez dire hijo puta batzuk, baina bai ez dire referenteak. Eta orduen jakin behar da, baina, karo, gero musikatik, bizi garenok musikatik elikatzen gara, orden ikuste dut jakin behar dugula kritikoki harremantzen horrekin eta jakin gauza batetik, zer hartu aldozun eta zer ez. Osea, Rosaliak atera du kriston diskoa. Musikalki da, nire ustez oso disko ona. Baina dekoz gauza batzuk jakin behar dugunak zer dabilen egiten eta horretarako ezi behar duzu publikoa kritikoki. Hori da. Euskal Herri saitzetuzu, eta Rosalia konparauzu Euskal Herriko talde zurixekin. Zutzako Euskal Herriko talde zurixek orduan kalte itxen dabe gizartin busten ez dizen inin? Edo zein ustezu dala impactu? Oso arriskutzu iruditen jate artista hori sustatzea, porque gabiz biziten momentu bat oso gogorra dana, eta seguramente gogorra baizengo da, eta gente, ez gure mailako, dau gente bat 15.000 personan aurrean abesten duguena, edo jende gehiago. Ez? Orduan, ez da bakarrik zuk aprobetxetan dozun hori posizionetako edo, ez baizik eta zuk egiten dozun musika, dela jentean bizitzen parte, eta dabe bai mundu ikusteko modu bat. Orduen, zara, ez dakit, ez dinot referente bat, baina bai, eta iruditzen jate artista bat dauena deskonekteta eta ez duena nahi bere irudia zikindu posizio politiko bategaz, ez duena nahi galera bat euki, bebai sustatzen duela jende mota bat, eta mundua ikusteko modu bat. Eta horrek bebai sustatzen deu, orokorran jendea bizitea bestalde batera begire. Eta orduen uste dut, sobre todo beste batzuk baino hobeto bizi garenok, dekogula responsabilidade hori. Ez bakarri musikariek, uste dut jente guztia dekola responsabilidadea egoera konfliktiboen aurrean hartuteko posizioak, baina badekogu isla bat, osea, nire ama ez da gertuko egunkarien, ni bai. Orduen, igual nik aprobetxe behar dut hori, dekoten privilegio hori horretarako, aukera. Eta hori, iruditzen jate, sobre todo hori sustatzen dozulako eredu bat, mundua ikusteko modu bat, eta egoteko modu bat, eta da, edo ez esatea ezer, edo oso abstraktuki esatea, edo, baina, musikak generetan duzu gauzak, zeuzenan jende askoren aurrean, zeuz erraiten generetan duzu momentu bat, eta generetan duzu emozioak, eta konexioak, eta... Hau gaixatagun danetan, entzugun argumentuetako bat, entzugun justifikazioetako bat izen da, oina arte euskal estadixo handixek bete izeitxu esela Espainiar edo, kanpoko kantante batzuk, eta hori bai konsumidu izen dela, eta hori bebadala musika industria, bere zentzudanetan. Eta oin, jarraitzen da dela konsumitzen, baina behintzet amengo gentiaz. Orduan, beti egin dan gauza bat, eta oin, amengo gentiaz eitzen dana, aber segaitxik izen leiken negatibo. Gaizki iruditzen zaigula. Hori da. Nire ez jate gaizki iruditzen. Osa, gure esan, nire jate iruditzen gaizki 15.000 persona horrena bestea. Iruditzen jatena gaizki da, zer transmituten duzu zuen musikan bitartez. Osa, zein dan zure musika. Osa, nire ustez hor daudana, edo behintzat, evento hori zeren bueltan antolatzen dan. Eta euskeraz izateak gaur egun, nire ustez, ja ez deko implikazio iraultzaierik izan nahi dut. Bai, obviamente nik nahi dut euskerazko musika sustatu, eta horregatik iten dut musika euskeraz, ez? Euskaraz izate utxak, esan nahi dut. Esan nahi dut euskaraz izate utxak, gaur egun dauz fasistak Euskal Herrien dienak euskaldunek, bai. Esan nahi dut, hor beste erabaki batzuk egon behar dietan, nire ustez, musika eventoak beste logika baten bueltan antolatu behar dire, ez bakarrik musikan inguruen, porque gaur egun musika da negozio bat. Ez da ezebez gehi hau, orduen, edo musika bustitzen dozu eta saiatzen zara musikaren bitartez beste gauza batzuk generetan, edo bestela, bezke bardin deu egotea eszenario baten, San Mamesen bat edo bestea. Porque benetan hortik generetan dozuna gizartean da iguala edo antzekoa. Osea, jentea joango da, baina jentea urtengo da hortik joan dan moduen. Eta hori baino txarra, de hecho, porque bai, zabiz generetan logika bat, jente horrek azkenan hori konsumiuko duen, eta ohituko da nagolan konsumitzen musika. Osnarketa interesanti. Galdera hau beste inori ez genion egin, ez? Bai.
galdera hau gendun zuzeneko baten, Zuzenekoan. eta erantzuan Brigadeloko komanexek. Vale. Vale. Ez nintzera, Itzi- karo, ez dago. Bueno, grabatu desberdinak. dago. Bai. Sin más. Bai. Iritzi Bueno. ezberdinak, baina empatizaunik ebixekin. Bai, ja ez Bai. naiz akordatzen zesan Bai. zuen, de hecho. Vale, bueno, itxe ingo dugu entrevista eta entzularen galderarekin. Entzulearen galdera. Bueltauga, Vale. esan diogu orain Katxalini daukagula entzularen galdera eta dela Aimarzetarena. Esatzeu bai, Aimarzetak esaskule J. Martin entzuten hasi zala, eta holan sartu zala euskal musiki entzuten, eta pila guzteakola, ilusio Ai, berezi monísimo, Aimar, aber joten dugun batera, nonoz. Bai. Proposamena. Ari da hiltzen oraintxe bertan Aimar. bere Eskerrik etxean. asko. Bale, guazen entzuta bere galderi. Onena. Vale. Hau Kaialin, nire galdera da, ea zein da zure momentu más tierra tragame zure bizitzan, edo momentu bat publikoki uste duzuna kriston ridikula egin dezula. Zerte hon, A ber, dekutez gehiago, baina bat, igual da buena relación eta musikagaz directamente. Vale. Hasi ginen J. Martin, es que hau izin zan. Bota. Hasi ginen J. Martinagaz, Bai? euki genuen elkarrizketa bat, ez da diskoan arire edo, elkarrizketa bat bete behar genduna idatziz. Vale. Uf, como me jode horrek. Buah, igendun... Es como, nahi zure egiten nik zure lana, Ja, cabrón. tal Eta, bueno, gero, holan por lo menos, idazten duzu nahi duzuna. Ja, baino, tia, que pereza. Buf. Eta, claro, en aquel entonces, guretzako entrevista basan oso serioa. En Bai. plan, bai, iruro junteko gara, eta iruron artean beteko dugu, eta danok egon behar gara ados, eta ez dakiz zer, gero, ya Wow. san, como, Dempleui. egin nahi Bai, duzuna total. hartuta. Baina ziren zan, como, un compromiso. Eta ordean, ni akordan ez niretzeko zukaldean iruk ordenadora, no seke, eta galdera bat zan, zeintzuk dira zuen referente musikalak. Eta ordean hasi ginen hor adosten. Pues zeintzuk dira gure referente musikalak, gainera zan, como, J. Martin ez dugu ezagutzen inork, orduen, izen behar gara oso... Vale, Osea, imon behar dugu referente batzuk onak, pues, jendeak horregaz relazionetako J. Hori da, Martina, hori da. eta apur bat, como, ulertzeko zinan gure kontzeptu, osea, guretzako Aha. zan oso serioa, bale? Vale. Orduen, ego ginen hori egiten, eta justo, eske hau ez da barra egitekoa, baina justo hil zan, Barkatu. Zein? Ez que esatu zu abisa barriteko eta ja. justo hil zan Jarabe de Paloko kantantea, Vale. Vale. Bin bizi ukizegoen eta hil zan. Eta orten egon zan super de moda Jarabe de Palo entzutea, eta ez, oke, tu metas, eta hori guztia, Vale. no? Eta orten, de repente, egon ginen berbaz, eta esan gendun, Pintxeu. hori, esan gendun, como, joder, ipini behar dugu referente onak, no sé qué, porque jende gero hau irakurriko deu, eta relazioneko eskuonegas, no sé qué, eta ezakit, guetako nanokin zeun, como, ¿te imaginas que ponemos Jarabe de Palo? Ja, jarri gendun Jarabe de Palo. Baina gero aiztuiak unborretea. Ez. Orden, aiztuiak unborretea, eta bidali genuen entrevista, bezak izan egunkarien Osea, berrian, hiru edo ezakit non referente zan. gehi Jarabe de Palo. Ipini genuen referente batzuk, en plan, es que en aquel entonces san, Gata Katana, de La Fuente, no sé quién, eta Bai. de repente ipini genuen Jarabe de Palo. Se Orduan, me muero. bidali genuen, aiztuiak unborretea, eta ez ginen tereu. Eta orduan gero urrengo gunean, edo publikezanean, claro, evidentemente irakurten gendun dana berriro. Claro. Sartu ginen eta irakurri gendun, eta ni, no, eta de repente guretzako zen como, osea, mundu guztiek pentseko dugu Jarabe de Palo dala gure referentea. Gainera nada que ver, Nos- o sea, bai, de baina repente bueno, ta, es que ta, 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 literalmente ta, nada Baina que guretzako ver. Palo. da patetikoa, da ridikuloa, como ezin dugu jenteak pentsetea, ezin dugu itxi jenteak pentsetea dala gure referente bat, no seke. Eta esan gendu, baina bain zer diatziko txegu, en plan, que se acaba de morir, ¿sabes? Gainera, Eta en plan, gainera, es que tío, esan broma gainera. bat gure artean, eta idatzi do, o sea, ez genekin zelan esan, como que era una broma, que nos estábamos riendo de eso. Eta konfundidu ginela, eta orden nik idatzi notzen, porque ni gontzen nire etxean, o sea, apure da, como si fuera el fin del mundo. Ba, nik esango zu, ze pasauko zan, espazen duen borau. Gentik Inor irakurrikoan, eta esangoan, Ah, vale. bai, ba, behitxu, igual J. Martina Bueno, gustakoen nire, bai. depende. A ber, niretzako Fijo. zan gauza bat super serioa, eta idatzi neuen, eta esan nintzen bitu. Sentitzen dugu, baina konfunditu ginen, o sea, nik esan neuen, este tío se va a pensar que nos hemos estado riendo. Riendo, vacilando, todo, ya. Eta mesedez aldozu kendu. Eta tipoak esan duzten bai, kendu godela, ez da gertatzen ezer, no seke. Eta idatzizko bertsioa ez dago, osea, periodikoa. Eskerrak online Ez, zan, zan online, Ah, zan bueno, online, orduan, zan nada, online. editar, A A ver, bueno, seguramente listo. inork ez bera irakurri hori entrevista, ¿vale? Baina guretzako esan como...
Hostia, oso anekdota ona, Katxalin. Ai, ama. Muy buena. Jarabe de palo. Muy buena. Nik irakurri izen Joder, eta gaina esan tema bat pentsako sensiblea, nukeela, porque oh. justo hil berri egon Ja. zan. Eta nena, Ja. es que esan broma bat gure artean, eta Ai. konfunditu ginen, eta gero iztuako ni dan esplikenatzen, Ze ona, Ai, hostia. ama. Claro baietz. Ai, ama, imagina bitxo zaitxu eta orkestan zeritxo, zeintzuk ipinik eus. Ja, Bai, guretzako zan dana como bilera. total. Gaukaztu tierra tragame handi bat. Uf, asko kikutxoaz bizitzan, ez, Kari? Bueno, ez dut pentsau, Ni akordatu naiz, a ber, A ber, nola asko esan dukaz. hau ez dadin ulertu hainbeste. Zer? Lan batean, ertzaina, multa bat, Bai, akorda lankideren bate. baten aita... Bai, akorda bate. Bueno, hori, es que ez dut esan, porque... Kari, es que baina, Bueno, hemen hori txutziko egia da. dugu. Vale. Hemen txutziko dugu. Bai. Oparia. Oparia daukagu zure Oparia. ondo. Bai, a ber, Oparia. normalen eskinan egoten da. Eta, bueno, bitartean, esango dizugu Katxalin, super gustora egon naiz. Supergustora, Eskerrik asko bai. neskak parkatu inbadut berba asko. Egin duzu bai, berba, superondo. ondo, zoragarri, superondo azalduta. Gustora goza. Bai, oso gustora. Bai, eta bero, baina nuen gure Ja, kendu tia, egiten jersea. du bero handia. Ja, Ez que zure nuen gure barrina. kendu jersea. Oso polita eta oso Eskerrik ondo asko. politxea fondorekin. Bai, oso politxe. Hortxe Zutik oparitxua. Oparia, Ole. bueno, ez da ezer inesperaue, baina. Eskerrik asko. Tampoco es para tanto. Bai, gozaltzeko. Gozaltzeko. Zure kafesnea Bai. edo tan alako Oso hartzazuna. polite. Hori da. Bai? Bai, oso polite. Ba, bueno, eskerrik asko etortaren. Eskerrik asko, placer bat, benetan. Super Gurea. gustora hoga. Ni bai. Interesgarritxo izen da, Ni entzuli bai. gustaukoako, seguru. Bai, Gustauko. nik A uste ver, baietz, ingosti, atalago. espero memeak bintzet ez ukitea. Tio, jarri Guk nizun eukogu. beste gauza bat. Ke pena. Bueno, montaje bat egingo dizut. Montaje bat. Gero bideoan beste Beste gauza bat, claro. Vale, bueno, ba, ona seino. Datorren atal arte, Bai, eskerrik asko. jarraitzu Katxalin Barzena eta jarraitzugu, eta datorren aster arte. Agur. Agur.